Mantentze lan elektromekanikoaren profila, makineria eta instalazio industrialak muntatu eta mantentzean datza. Enpresen eskaerari erantzuteko, inguruko lan mundura egokitutako prestakuntza da. Klaseak gehien bat praktikoak dira eta oinarri teorikoa dute. Tailerreko praktiketan sistema mekanikoak, elektriko-elektronikoak, pneumatikoak eta hidraulikoak ikasten dira. Tailerreko makinak, fabrikazio teknikak, soldadura, muntaia eta mantentze lan mekaniko eta elektrikoak egiteko prestatuta daude. Bertan ikasi daiteke makina matxuratu batean aldatu beharreko pieza fabrikatzen, eta benetako makina automatizatu baten eskema elektrikoak interpretatzen, akatsak zuzentzeko. Gure ikaskuntza kolaboratiboa da. Banaka edo taldeka, lantokiko errealitatean ager daitezkeen egoerak landu eta adosten dituzte, lortutakoa denon elkarlanaren emaitza dela ulertuz. Askotan, modulu guztien edukiak elkarrekin garatzen dira. Honela, ikasleek moduluen arteko lotura ikustean, zikloak duen zentzua ulertzen dute. Lehen urtean, 3 ardatz nagusi lantzen dira: automatizazioa, mekanika eta ingelesa. Automatizazioan, elektrizitatea, pneumatika eta hidraulika jorratzen dira. Erronken bidez, amaieran, 3 zirkuituak, elektrikoa, pneumatikoa eta hidraulikoa, bateratu egiten dira. Mekanikan, mantentze teknikari batek bere lan esparruan piezak edo gainontzeko tresneria fabrikatzeko behar izango dituen gaitasunak lantzen dira. Azkenik, ingeles teknikoa jorratzen da, erronkan eskatzen diren ingeleserako beharrak asetzeko eta erronkarako behar diren hitz teknikoak landuz. Bigarren urteko berezitasunak izango dira makina eta ekipo elektromekanikoen muntaia-desmuntaia egitea, instalatze eta mantentze lanak egiteko gaitasunak lantzea eta soldadura lantzea, guztiaren alderdi praktikoa nagusituz. Bigarren mailan ikasleek enpresa bat sortzen dute, hainbat konpetentzia beregana ditzaten eta zikloa amaitzean lan munduratze egokia lortzeko. Azken 3 hilabeteak, baldin eta lehen biak gaindituta baldin badaude, enpresan igarotzen dira, kurtsoan zehar ikasitakoa bertan praktikan jartzeko. Dual eredua beste aukera bat da. Kasu honetan, bigarren kurtso osoan, eskola eta enpresa uztartzen dira.